Bueno, bertso saio musikatu baten bapatekotik dauen beste ez, baina zati bat beti zentsako bertso paperei. Jonek idatzikako bertso paper batzuk kantauko joen zuen dago. Naga berkeztu beti. Bueno, sorta aspaldi xamarrekoa da, historia bat kontatzen du eta historia horren protagonista bi pertsona norbait bilatzen nahi dienak, baina norbaitoi edozein pertsona denez, auskalo. Norbait bilatzen duena edo norra aurki dezake, bihotzutzeko kalte beteta daude tabernak, eta bertan sartzen denak ezin du bakarrik irten, sekula ez da jakiten. Irriak irrien truke bi bakardadek ez dute bikote ona egiten. Gorputz desesperatuen galduriko bi arima, batuaren bi biktima gauak elkartu zituen, ahalik eta estuen. Ilusioen arian, alkoholaren ausardian, agian nahiko edan da, agian gaurko parranda, batek daki gaur agian. Beroak suartu amets, mutiak uistonaketu, eta neskari galdetu zigarrorik nahi duenez, neskaren ezpainek ezetz, bere ezpainen umela soilik desio dutela, esan diote irrikan uistonaren inbiritan, baldin baleude bezala. Neskaren elkarrizketa mutilak konbentzitu du, marraztuko alditugu haragizko tximeletan, ta hasi dira fereka, ta desio lurrundua elkartu den segundua, ez dakit existitu den elkarriren zinei duen, bikote bat da mundua. Airea dago airean, itxi diete taberna, betiko proposamena zurean edo nirean, eta etxera bidean, amodio azizketan eta gelako krisketan, ezpain puztuen irria, gaur ere itxaskirria, izango da maindiretan. Izerditik izerdira, arnas estuak zabaldu, izara artean galdu eta barrura begira, batera lokartu dira, eta ez dakit zergatik edo agian badakit, damuak damuen truke biek amets egin duten, bakoitzak bere aldetik. Egun berri bat geiki da, arropak agudo jantzi, eguzki printzak distantzi bilakatu ote dira, orain elkarri begira, gauak emandako xarma, egun sentiak darama, benetan ondo pasabut, agian deituko dizut, beste bat arte laztana. Ahalik azkarren handi, aldegin beharra dago, bezperan baino utsago sentitzen dira oraindik, ta bi bakar talde handi,
argi dakiten, damuak damuen truke bi bakardadek ez duten, bikote ona egiten. Xamon, Alaia, torre. Arrasatearrak jaingo hau, Dragoian kondaira. Mondragon hitza, dragoi batetik komentatu horreta. Kontua da, dakitzuenak entzun eta ez dakitzuena ikasi. Santa Barbara mendixan, dagoela, omeneuen dragoi bat, eta urtero, fetxa baten, aztezan, diarka eta zaratak etaraten, eta horrekin esan gure hauen herriko neska bat, behandako gure hauela, eta horren ordainez, herritardanak pakian itxiko jula urte betez. Guazen garaia areikera, eta dragoia, Alaia, hasi da, diarka, zaratak etaraten ju, da dabil zerbaiten eskian, baina arrasaten dagoeneko berdintasun teknikariak eta genero temak eta feministak martxan dabil, eta erabaki daue, herriko neska polikena bialdu beharrian, herriko mutil polikena eruatia, urte osoz, herritarrak bakian, bizi daitezen. Dragoiak ez dakit, ze eritziuko dauen herritarren plan aldaketa horri buruz. Baina kontu da garaixak aldatu ez daizela. Aurtengoan ez dute aurretxeko goia, ez dakitzen jote den honen arrazoia, bidali baitidate herriko bufoia, zurekin enuke nahi xautu sasoia, hanka artean baldin baduzu dragoia. Utzi altzaitut zeharon, elkarrizketak iraun dezake luzaron, zuregatikan badan gurea akabo, igual asebetuta zaude klaro, baina nik espero nun zeo zer gehiago. Ez zaude eskatzekotan bare zaitez guapo, daukadan askariaz konformau beharko, baina gustora emango nizukenik planto, sua bota dezaket hautik ta asko, baina zurekin ez zaizurik aterako. Espero zendun jodak iskaltzean, edo labean sartu ondoren hiltzean, nirea behintzat ez da alako klitxean, hitz eginda botatzen didazu aizean, asko eskatzea altzen hortzak garbitzea. Garbitzeari egin diotuko, ikienea ez dut bat ere gustuko, beste planetetako eta beste munduko, mutilek naiz baduten horren beste truko, zurekin behintzat
Ni jatea baituzu zeuretzako kalten, hemendik oso gertu dago Arasaten. Amona ekarriko dizut dragoi maiten, gainera kinta ere bera daukazute. Tartean, behingoz utziko duzu ergia pakean, nian txegongo naiz bien bitartean, eta itzuliko naiz datorren urtean. Jokin eta Jon.